hori muixu eman diona lekukoari, eskerrik asko! Apapa, bagoiaz! Txekokua? Beti alai? Bai! Alai da Euskaldun! Baso txoritxu ere! Baso txoritxu ere! Eta egun euskeraz bizi nahi dou! Horra itxigar hemen! Mezu hori! Bosta izetara zazpi! Bueno, eskerrik asko musikako udalari! Segi Euskaldun! Horra, hainbeste parranda eta gero, karo, korrika itxia, Gau, ta egun! Hori! Ez? Musike! Apa, musike, karo, musikako izan behar. Kirolean ere! Apa! Ia ba, non horrez bada konturatu hemen dago korrikak. Eta lekuko aldaketa eman da. Altxa eskoiek, ikus gaitzaten! Omen dira korrika bigora geistea. Bauten aldara eskuratu Eman bostekoa, altxa eskuak! Begira agi, eskolarekin batera egingo da haugi. Eta lekuko orain, seger altu be? Haupa! Deteletik bigora, adian adikorika. Deteletik bigora. Daukagu lekuko aldaketia bebai. Hartu! Ia, pankartia azpirua hobitxitora da. Kanporata denok korrikara. 19. korrika. Hau pasuek, lekuko aldaketia behamen daukau. Da gorde lekukoto, Euskal Otxeta iritzen babes leku jato. Txori ezin zenera. Hemen da eta korrika. Hemen da 19. korrikia. Ia salto batzuk, bagoiaz eta Euskal Herriak korrika. Zeinak arrinduzi. Ia, sartu barrura, lekuku etorri. Ez aldaima. Bueno, iparragirrekoak eta trinketean pitxokokuak bebai, ez da? Danak batera! Hor daukagu euskera bai, eskuetan daukagu euskera eta gorantzako! Hemen gaude! Hori orantziko zen! Iro! Hori da, azpiro! Zoratuta gara zela, baina zoragarri da gara! Zoragarriak zarie! Astindu! Hor da eta kilometro! Tipi-tapa! Txiki-txikan dira txikira euskeria emon da hartu hau pasue. Tipi-tapa! Bai! Kosno gaigerik eta elkartekuak iaia zera ditzen duzue. Tipi-tapa! Institutoko kidea paisango dira. Bai ala ez. Ikabarnika, bagoiaz eta forura bidian. Eita igun azkantxalua. Ira, itzala izan da Gernikakoa eta zente pilo bat goizaldeko orduta. Hemen gaude, han institutua be, bueno. Tipi-tapa!